Psikofarmakoak errezetatzen dizkizuten momentuan, zuk zer pentsatze oso? Ni momentu hortan egia esan autoestimoa horren bajoan ekan eta indarkeria egoera baten neon eta inorri kontaten ez dinon egoeran eta esan, anestesiatuta nolabaitoteko edo bide bazala, edo aurreiteko edo mina sentitzeko, ni nahi nuna esan mina sentitu. Nire kontsultan ere emakume gehiagok eskatu eta nik ematen dizkiet psikofarmakoak. Jarraitzen duzu izaten etxekoa pisu hori edo, naiz eta gauzak asko hobetuta egon, jarraitzen duzu horrekin, jarraitzen duzu seme alabekin, estraskolarrak, bestea, eta azkenean pisu guztia emakumeak dauka. Azkenean agenda hori amak daroa. Hasieran pastilla erdi batekin eta gero pixkanaka denborarekin situazioa nola okerrerantz egiten zuen, hori dosia igotzen hasi zitzaizkidan, nera bezaroan batez ere, eta ja gero orain dauzkadala 24 urte, gaur egun adibidez, egunean 2 dosi hartzen ditut, ez? Pilulen menpe dagoen gizarte bat saia izango da, gizarte zoriontsu bat izatea, ez? Nik uste dut, pilulen menpe eta bereziki pilula hauen menpe egoteak, osasun arazoak larritu egiten ditu, ez? Klaro, eta zu baita ere pentsatzen duzu, eta usten baditut, eta ia baldin bada, eta berriro 16 urteko jane izatera bueltatzen banaiz, usten baditut berriro, ez dakit, pila bat liskar izango ditut, usten baditut berriro hasiko naiz dena penkatzen, usten baditut berriro hasiko naiz mundu guztiarekin burruketan. Beldurragatik pilulekin jarraitzen zenuen. Bai, pixka bat bai. Jakin inberdeu, eroritzen utzi ere inberreala eta zilegi dala, eta ez dala pasatzen ez errez.